Egunon, eskerrik asko etortzeagatik. Etxez etxeko laguntzaren pleguaren publikazioaren arira, Bilduk uste du zerbitzu honen eskaintza izan beharko zenaren kontrako norazkoa hartu duela. Murrizketak laguntza gehien behar duten biztanleriaren gainean aplikatzen baitira. Bilboko udalaren jarrera salatu nahi dugu, hiritarrentzako bere biziko garrantzia duen zerbitzuarekiko duen utzikeriagatik. Zerbitzua ezinbestekoa baita dependentzia duten pertsonentzako eta hauen zaintzaren ardura duten senideentzako. Aipatutako lana emakumeen esku dago hein handi batean. Plegua 25.000 ordu gutxiagoko kontratazioarekin onartu denaz ohar gaitezke. Urteko 1.000.000 € murriztuz. 1.000.000 € honen barruan, orduko prezioa ere murriztu egin da, zerbitzuaren kalitatea zuzenean kaltetuz. Eskaintza ekonomikoa, eskaintza teknikoa edo zerbitzuen eskaintzaren gainean lehenesten da. Ekonomikoak 160%ko pisua du, teknikoak 140%koa izanik. Udalak honela argi erakusten du ekonomia kalitatearen aurretik jartzen duela. Hau da, nahiago du zerbitzu berke bat eduki kalitatezkoa baino. Pleguaren arlo ekonomikoarekin jarraituz, solbentzia empresariala exigitzen duten klausulek diru irabazi asmori gabeko ekimen sozialak galerazten dituzte. Honela, soilik enpresa handiek edota helburu honetarako sortutako uteek ahal dute esleipenean parte hartu. Enpresa pribatuek etxez etxeko laguntzaren zerbitzua bere gain hartzeak ekar lezakeen prekarizazioa salatu behar dugu. Bere mozkin ekonomikoak kalitatea eta baldintza egokien gainean jartzen dituztelako. Egoera honek bereziki jotzen ditu emakumeak, batetik zaintza lanak batez ere emakumeen esku egonik, eskatzaileen gehiengoa beraiek direlako, eta bestetik langileen gehiengoa ere emakumea delako. Bilduk Bilboko udalari leporatu nahi dio etxez etxeko laguntza 1.000.000 € murriztu izana. Murrizketa hau, dependentziarako zaintzaren benetako eskaria aztertu gabe egin da. Ez dago programetarako inolako planifikaziorik, ez da pertsonentzako, ez da baliabideetarako ere. Murrizketa honek gainera, Foru Aldundiak 2011an egindako informe batekin talka egiten du. Zeinean adierazten den Bizkaian dependentziarako eskaera bat azalerazten duten pertsonen 146%k ez duela inolako kanpo zerbitzurik jasotzen. Udalak kontratatu beharreko ordu estimatuen murrizketa justifikatzen du familiek laguntza bila senideengana jotzen dutela baieztatuz, dependentzia legeari helduz. Ordea, udalak ez du esaten lege horrek ez duela eragozten etxez etxeko orduekin partekatzea. Araban eta Gipuzkoan adibidez, laguntza horiek badira partegarriak. Instituzio horiek egiten dutena zera da, asistentzia orduak edota ordainketa kopurua txikitzen dituzte laguntza biak jaso ahal izateko. Bizkaian, Getxon edo Busturiako mankomunitatean ere horrela egiten dute. Bestalde, Bilbok EAE-ko estaldurik basuena duela adierazi behar da, 2 edo 3 ordu asteko. Gasteizen adibidez, bataz besteko estaldura asteko 10 ordura igotzen da. Hementxe bertan, zergaitik ez da posible laguntza ekonomikoa aukeratu duten familiek dependentzia graduaren arabera errefortzu bat eukitzea? Udal gobernuak jartzen duen aitzakia azaleko analisi batetik abiatzen da. Diru laguntza jasotzeak
Kontratazio ezegonkorrak sortzen ditu askotan, batik bat emakumeengan. Askotan atzerritarrak eta lan eskubidere gabekoak, estalitako ekonomia eta iruzurra bultzatuz. Udalak ezin du menpeko pertsonen zaintza zeniden kabuz soilik utzi, zeren eta familiek diru laguntza eskatzea nahiago duten ekonomikoki oso gaizki pasatzen ari direlako. Egoera honek aldiz ez du bermatzen menpeko pertsonek beharko luketen zaintza jasotzea, askotan zaintzaileak nagusiak direlako edota lan karga handia baitute. Zaintzaren ardura familiei uzten zaie, erantzunkizun publikoa izanik, horrezegaitik etxez etxeko laguntza zerbitzuarekin bateragarri egin behar da, baina udal hau ez dago prest. Zenbat garaitan 5.000 pertsona erabiltzaile egon izan dira, gaurko egunean 3.000-ra jaitsi delarik. Zerbitzu hau pertsona gehiagoren gana iritsi beharko zen eta ez da iristen udalak jarritako tramen gatik. Udalak etxez etxeko zerbitzua azpi kontratatzeko erabiltzen duen sistemak baldintza pleguetan hobekuntzak proposatzea ezinezkoa bilakatzen du. Horregatik, egoera salatzen jarraituko dugu, gobernu batzordeak erabiltzen duen sistema honek zerbitzuaren kostuaren merkatzea zerbitzuaren kalitatearen gainean lehenesten baititu. Horregatik, udalari eskatzen diogu, hiritarron eskubidea den menpekoen zaintza bermatzeko benetako kudeaketa publikoa ziurta dezala.